Kaixo, Asier! Kaixo, egunon. Zelan gabiz? Oso ondo. Bai, gaur jaieguna hemen Donostin pasatzen. Zure kompainia. Nire bizita egitera. Hori da. Asier, dakai kakaoak zurekin, osea, zuzenean galdetuko dizut. Bai. Zer ikasi zenuen? Bueno, nik ikasi nuen aurrezkuntzako gradua Gasteizen, Gasteizkoan, eta aurrezkuntzako gradua egin nuen, eta horren ostean psikodidaktika masterra, izaten dela EHUkoa ere, eta egiten da 3 kampusetan, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan. Psikopedagogia bezala edo beste bat? Antzekotasuna dauka, baina beste gauza bada. Badago zentratuta gehiago ikerketan. Zergatik hau hezkuntza? Ikasle gehienak bezala, nik uste ikasle asko bezala, umeekin azkenean ikusten duzunean zure burua eroso, ez, eta hori, izan zen hori. Umeekin eroso ikusten nuelako nire burua, eta zagatik ez, saiatu nintzen, gustatu zitzaidan, eta... Umeak gustoko dituzu, ez? Bai. Baina momentuz ez ditut izan nahi, nire Nik ez. Bueno, kanpoko hau! Hori da. Lagunenak. Hau hezkuntzako karrera edo gradua edo ikasketak asko emango zuten, ez? Asko ikasiko zenuten. Bai. Egia esan bai. Gehiena esango nuke, esaten den moduan, praktikak esaten dela non ikusten duzu zure burua en el campo de batalla, ez? Azkenean unibertsitatean, ikasten duzu gauza teorikoak eta, baina gero jakin behar duzu hori praktikaera eramaten, ez? Nota egin zenitu praktika? Lehenengo praktikalia egin nuen, ikasi nuen ikastolan, Gasteizen ikastola publiko batean. Bigarrena nire etxondoan, ikaskomunitate batean, ez dakit noiz baiten duzun ikaskomunitatea zer den. Esaten dira ikastetxe batzuk, non familiak asko parte hartzen dute, daukate metodologia berezi batzuk, egiten du asko lan taldean eta umeekin, eta bai. Azkenean daukate ikuspegi komunitario bat. Eta nire osoa denez pixkat, berezia, ez delako maila sozioekonomiko altuko auzo bat, ez? Orduan, ikastetxe hori izatea lagungarri zaie, bertako jendeari. Zugela gaina, bat zegoen gradua mailegako lana. Dirudien baino gazteagoa nahiz. Gaztea. Zeren inguruak egin zenuen? Zeren, markatu? Inguruak egin. Zer gradu mailerako lana? Nahastu nuen pixka bat psikomotrizitatea eta komunikazio gaitasuna. Ez neukan oso argi zer egin eta nik uste graduan bi irakasgai horiek izan zirela niretzat gustokoenak eta zerbait egin nahi nuen horien inguruan. Baina gero, zera etorriko zen, Bai, hori da. Lanean hasi nintzen eta nire aspalditik esan nahi nuen unibertsitateko irakasle. Karreran esaten nuen, esan behar du oso guai, hori egotea jendeari ezagutza transmititzen eta gainera zure burua gehiago ikasten duzu bidean. Orduan arreta depeditzen zidan eta ikusi nuen horre izteko bidea master hori egitea zela. Eta gustatu zitzaizu?
Bai, nik uste asko ikasi nuela, egia da nahiko potentea dela. Azkenean, urte batean egiten dituzu irakasgai pila bat, lehen okeres banago 2 urteko masterra zen eta orain kondentsatu dute. Eta asko da, orduan exigitzen da asko. Eta egon behar duzu prest karga horri aurre egiteko, ez? Baina, bueno, gogoa baldin badituzu, ez da gongoarik. Eta hori gehituko diogu bai, graduan bezala mastera mailako lana urte berean. Zertan honetan zinen berreskuratu zenun gaia edo beste gai bat edo nola izan zen. Gaia aldatu nuen. Konturatu nintzen, niretzat garrantzitsua zela ikasleek ikastea beraien kabuz ikasten. Orain modan dagoen hori ikasten ikasi, ez dakit nahi beten entzun duzun. Horrek arreta ditzen zidan eta zegoen irakasle bat gai horren inguruan ikerketa batzuk zituela, ikasketa autorregulatua ditzen dela, ez? Norbere ikasketa erregulatzea. Eta orduan hortik jo nuen, eta egin genuena izan zen, ikustea lehen hezkuntzako irakasleek ze pertsepzio zuten ikasleen ikasketa autorregulatuari bedez. Nola ulertzen zuten beraiek, zer zen beraientzat ikasleek beraien burua autorregulatzea akademikoki, gero dago emozionala ez, autorregulazio emozionala, baina hau da, ikasten autorregulatzea. Eta kurioso izan zen, ze lortu genuen emaitz ezberdin asko. Batzuentzat, adibidez, batzuentzat autorregulazioa zen taldean lan egitea, ikasleek taldean lan egitea, eta hor ikusten zuten autorregulatzen zirela. Beste batzuek denbora ezberdinak ematen. Batzuek eta bestei ikusten zuten ikasle gai zirela autorregulatzen, ez? Denbora gehiagoarekin, gutxan. Gauza ezberdin asko atera ziren eta izan zen oso polita. Bai. Grala egin nuen grala, izan zen gehiago igual kompromisoagatik egin barzelako, baina mastera maiorako lana disfrutatu nuen. Baina ona zen, mastera maiorako lana. Baina gero doktora dutza egiten duen. Hasi berri dut, Baina gorain... Hasi berri da, eta beteko galdera. La pregunta del millón. Zergatik erabaki duzu doktora dutza egitera? Lehen esan dudan arrazoiagatik. Azkenean, nire helburua delako unibertsitatean irakastea eta gaur egun, herrialde honetan, hori eskatzen da. Orduan egin behar dugun zerbait da. Baina, aukeratu dudan gaia ere gustukoa da, gaia saldatu dut berriro ere. Orain ari naiz irakasleen ongizatea aztertzen. Ikusi nahi dugu zer laguntzen duen irakasleak hobeto egoten, beraien lanean. Hori gaude aztertu nahi dugu eta... Eta baldintzak eta egoerak eta... Hori da. Azkenean da hori, zerbait proposatzea ikastetxeek beraien irakasleen ongizatea sustatzeko, ez? Hori da gure helburua. Umena ere garrantzitsua da, baina irakasleena. Azkenean irakaslea ondo ez badago, umeak ere ordaintzen dute, ez? Zelan joa tesia? Aste honetan entregatu dut, egin behar duzu hasieran proiektu moduko bat, non pixka bat laburtzen denez, zer egingo duzun. Eta aste honetan entregatu dut. Azkenean, banagoenez irakasten, horrek denborak etxen dizu ez. Baina, aste santuan kaina eman nion, eta aztenetan lortu dut entregatzea, arze esaten diaten, zuzendariek.
gogaberak ere izango dituzu normala den bezala. Zelan eramaten duzu egusia meni hori. Gora berak, ez dut. Hasieran, ikasturte hasieran pixka bat gogorra, ze azkenean ikusten nuen ez neukala denborarik ez, hori egiteko, eta dinen joe. Banago gazteleraz esaten bezala postergando, ez? Gerolako usten, eta pixka bat agobiatzen ninduen, baina gero esan nuen begira. Banago lan batean, jardunaldi osoan, egiten ari naiz, egin aldu dana. Eta aldudanean jarriko naiz, eta topatu dut arte hori aste santuan, eta onartzen pixka bat zein den errealitatea, ez? Lana eta tesia, eta gainera lana esan duzu jardunaldi osoa. Bai, irakasle hori da. Egia da, gure jardunaldia tarteak izan dituzula ez, nosbenka ikerketarako, baina potentea da. Tesia egiten zaude, hemendik eta ditzen batera okoiztuko duzu. Oso ongi aterako dela zeunago, baina bera zer. Gero euskalo. Zer guztatuko dutzagutuko. Unibertsitatean jarraitu. Plaza bat lortu, nirea den plaza bat lortu, ze orain banago ordezkapenak egiten, Eta, nik uste du nire burua ikusten duela irakasten. Etorkizunean. Zer musika entzuten duzu? Denetarik, gaur, Glaukomako kamiseta ekarri du. Glaukoma adibidez. Zer guaposa! Hori da, bai. Zagutzen duzu. Rock asko, gustatzen zait musika berria deskubritzea. Kirola egiten dudanean, egiten dudana da ingelesez musika entzun, eta saiatzen naiz letrak aditzen, zer esaten duten, ez? Ulertzen, hori da. Eta banoa musika berria deskubritzen, baina gehien bat esango nuke rock musika dela nire gustokoena. Aipatu duzu kirola. Bai. Zure zaletasun bat izango dela suposatzen dut. Baina, gehiago dituzu. Bai. Gero yoga ere egiten dut. Ostras! Bai. Ze polita. Bai, eta beharrezkoa. Gaur egun... Lasai egoteko tartetxo bat. Gure anima tente ukutzeko. Hori da. Oso estresatuak bizi gara. Bai. Tarte horretan ez dago mugikorrarik, ez dago estimulurik, bakarrik zure barrukoa, ez? Nire yogak klaseak egina. Gaua duelen klaseak esan dut. Zer demonio, mobilia mono abiok eta popatu galtzera osea. Eta hori izan gauko yoga. Ez da txarra. Zesan behar izan mundu, esan duzu mundu mugitu eta etengabe ansioso gauden mundu honetan zukere kezkak izango dituzu normala den bezala. Zentzuk izan dituzue loak entzun dizute mamu hori. Eko galdera hori. Bai, azkenean familia ondo ikustea, ez? Momentu horretan, familian daukagu egoera pixka bat konplexu bat, eta horrek azkenean eragiten dizu, ez? Ikusten duzunean zure aita, zuzunean ondo ikusten, zure barnean ere eragiten dizu.
urtea bere aurrera doaz, osasuna ere garrantzitsua da, eta bueno, ea aurrerantzean goaz, eta hobetzen apuka, Asiak mila esker, eta bete hau oparitzea. Zuri. Nigan pentsatzearen. Oso guztua egona. Eta biladuko diago agur bat gure ikusle. Agur!